Bueno, aurten ez nekien aurkeztu nindutela, eta enteratu nintzen kantineratetzen nintzela kapitainak behitu nindunean, eta izan zela uztaila, ezakita meretzian edo horrela, eta deitu zidan aizpa mobiletik, eta esan zidan hori, aukeratu nindutela Jaizkibeleko kantinera, eta hartu nien kriston sorpresa, pentsatu nintzela broma bat, inoiz ez dutelako aipatu kantinera atera nahi nuenik eta ezer. Orduan kriston sorpresa eta zileran harridurakin eta esan nuen ez nuela atera nahi. Eta, bueno, azkenean utzi zidaten denbora bat pentsatzeko, animatzeko, eta gero familia, zekien familia guztiak aurkeztuan nintzera, denak nik ezik, eta hasi ziren denak deitzen, animatzen, atetzeko bizitzan behin dela eta hori, eta azkenean hemen nago. Bueno, etxeko giroa momentuz amata nahiko urduri ni oso lasai. Bizi dutu da normaltasunakin, ibili naiz gora bera. Eta amona eta Hondarribiko familian aldetik denak oso emozionatuta. Eta gero daukat familia Nafarroan eta ez denez hemen bezala bizitzen, pozik ere bai, baina daude pixka bat ez dakitela zer den ondo, eta orduan ez esplikatzen lagunei ere kuadrilla daukat Nafarroan, eta ez dakite zer den, eta galetzen dut, eta zein behar duzu, eta ez dute oso ondo ulertzen, baina hemen egongo dire denak, eta orokorrean denak oso konten. Prestaketak, ez dakit, normaltasunakin utzi zidaten traje bat Irunen, eta ez neukan oso ondo, nintzen oso ondo ikusten, eta azkenean eramango dut izebak eraman zuen Gerrera, eta gonan egin dut, berri bat. Eta bestela, pixka eta raro, ez? Zaude zure azalean, eta zileran behitzat oso eroso ez. Eta hileakin eta horren aldatuta ikusten duzunez zure burua, ondo, baina oraindik ez zerela, eguna bitarte ez zera ikusten, ez? Baina, ondo. Ensaioa oso ondo, ez negoen oso urduri ez dare, urduritzen hasi nintzen ensaioa baina ordu pare bat lehenago, eta baina ez oso ondo. Elkartu ginen hor Miramarren denak, Kriston konpainia, orduan ezakit pozik eta arrotasunakin alde batetik, eta ez dakit, lehenengo 100 metroak egin, eta pixka eta raro, baina gero segituan hartzen da, eta bigarren ensaioa askoz lasaiago, eta pixka detaileak hobetzen, baina ez oso gustora oso ondo. Hilean 8 ez dakit, irudikatzen dut oso egun polita ez, oso berezia, Larunbata tokatzen denez, badakit izango garela Kriston konpainia ondila, orduan imaginatzen dut goizean etxera tortzen direnean bila, izango dela niretzako nik uste momentu emozionagarriena. Eta gero orokorrean ezakit, ikusi dutenez oso giro ona eta lasaia ensaioetan, oso egun polita, lasaia, imaginatzen dut denak disfrutatuko dugula, oso ondo pasako dudala, eta hori.